Uholdea gertatzen denean etxetik kanpo bazaude, bete itzazu Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek zure burua babesteko. Oinez baldin bazoaz, egon lasai, saihestu uholde eremuak eta igo toki garaietara. Ez gurutzatu ur korronterik, oso sakonak ez badirudite ere arriskutsuak izan daiteke. Arrastaka eraman zaitzakete, edo urak daramatzan objektuek kolpatu zaitzakete. Autoan baldin bazoaz, ez gurutzatu urak hartutako eremuik. Urpean oztopoak egon daitezke edo uste baino sakonera handiagoa izan dezakete. Ura autoaren ardatzetara edo belaunen parera iristen bada, atera ibilgailutik ura flotatzen hasi aurretik eta korronteak arrastaka eraman aurretik. Atera lehiatiatik, ateak irekitzen ez badira uraren presioa dela eta. Ez egin joan etorririk behar beharrezkoak ez bada, uholde arriskua handia badago. Bidaiatu behar baduzu, erabili autobideak eta autobiak aldela. Kontsultatu nola dauden errepideak eta arriskua badago joan beste bide batetik edo atzeratu bidaia. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.